Kalteei dagokionez, kalteak anitzak dira, uste denok ikusi dugula ze tamaina hartu duten kalteek, oraintxe bertan barandiak itxituran provisional batzuk jartzean gaude, lanan ari gera priorizatzen, eta espero da itxitura horiek ja provisional definitibora pasatzea gaur eta bihar bitarte segurtasun batekin ja transito normala irekitzeko. Hala ere, zubien egitura edo diseinu berezia dela eta egunak eta hilabetea tardatu ditzazkegu apurtutako elementuak berrezartzen, fabrikatu behar direlako bereziki, beraz, reposizio hori geldoa izango da zentzu horretan. Bestalde, esan, lehengo lan guztiak zentratu direla bereziki zona urbanoetan, transito handiko guneetan, garbiketa lanetan, eta aurrengo orduetan espero dugu, sartuko gera ja paseo maritimoak garbitzera. Hau da, Kursaleko terraza guztia, Txillida, haize horraziaren ingurune guztia, eta baita paseo berrian ere. Paseo berriko lehengo irudiek eta atzo sartzeko aukera eduki genuna, baina nahiko azkar, baditzera ematen dute kalte handiak daudela. Orain baloratu behar dugun beste gauza bat ere izango da, gaur goizean zehar goaz bertara, aurreikusita zeuden lanekin hasi gaitezkeen, aurreikusita zeuden epeekin. Gaur bertan, badakizuen bezala, estabilizazio lanak egiteko prestatzen ari ginen, iaia prest zeuden, eta gaur goizean zehar bertaratuko gera ikusteko ea lan horiekin aurrera jarraitu dezakegun edo replanteatu behar den egoera. Bestalde, kostasei dagokionez, lehengo kontaktuak egin dira, esan duten bezala gaur egunean zehar lantxakin ari dira rebisatzen lehengo zubiak, baina gerora ere kosta guztia rebisatzera joango gera, bertara gonbidatuko ditu kostaseko teknikariak eta gero eta zuzendaritzarekin harremanetan ere jarriko gera, lanak alden azkarren aurreratu daitezen, kalteak babesetan handiak direlako. Eta azkenik esan, balorazioari dagokionez, badaukegu gehien bat kalteen laburpen bat dagoeneko, baina balorazio ekonomikoak, hurrengo 2 egunetan lehengo balorazioak ateratzen hasiko ginake, baita ere, jasotako hondakin guztiena. Azkenik hondartzei dagokionez, gaur garbiketak hasiko dira, baina kabinak oso kaltetuak daude, berez kontxakora akzeditzea eduki izan dugu, eta kaltea handia dira, baina zerbitzua berrezartzeko moduan egongo da epe motz batean, ez dala izango hondarretan eta Zurrionan. Oraindik ezin izan dugu sartu, blokeatuta daude sarrerak arearekin, eta haren mugimenduak egin beharko ditugu kabinetara akzeditzeko. Jungo gara informatzen dena den.